ikastola hemen atzean ikusten duzuena, hauxe da gure ikastola txikia. Bueno, eta hemen txibiltzen gara, hau da gure lorategia eta hemen gure zelaia jolasteko. Bueno, Argantzon ikastola Arabako bihotzean kokatuta dago, Trebiñoko lurraldean, eta gaur egun eta oraindik Burgoseko administraziopean dagoen lurraldean dago. Ikastola hau sortzearen helburua hemen Trebiñoko konderrian euskara bermatzea izan zen. Eta hortan gaude, ez? Daramatzago 15 urte eta euskararen presentzia hori hemen nabaritzen da. Euskara gure lurralde honetan ez da ofiziala, horrek zailtasun asko suposatzen ditu, euskaltzalentzat bereziki, eta ikastola da euskaltzale horien eskubideak bermatze aldera elementu oso importante bat. Ikusi dugu egoerak behartu gaitu, Araba ofizialera saltoa ematera, eta han planteatzera lehen hezkuntzako eraikina eta aurrak han kokatzera. Horrela, proiektu osoari egonkortasuna emango diogu, 15 urte hauetan izan ez dugun egonkortasuna, eta esperantza daukagu beste edozein ikastetxe bezala tratatuak izango garela, eta haien eskubide eta bete behar guztiekin, noski. Argi utzi behar dugula, hanka bat atera dugula Trebiñotik, Araban dakago hanka bat, baina bestea hemen mantenduko dugula, iruditzen zaigulako euskera hemen Trebiñoko konderrian bermatzea oso beharrezkoa dela, hemen mantenduko gara. 3 gune izango ditugu, herria, hizkuntza eta bihotza izango dira. Aurten bai eman diogu garrantzia handia erronkari, gazteak eta umeak hor aktibo eta jolasten eta ondo pasatzen mantentzeko, goiz osoa egongo dira, eta adintartea zabaldu dugu. Irrikitan gaude muga gainditzeko, eta irrikitan baita ere trabak gainditzeko. Eta azpimarratu nahiko genuke, ikastolak daukan garrantzia, euskararen presentzia bermatzeko, hemen Trebiñon. Ekainaren 17an, ara euskarazera datorrenak, Trebiñori lagunduko dio, Argantzon ikastolari lagunduko dio, eta inguru osoko euskaltzalei ere bultzada handia emango die. Horregatik da garrantzitsua egun hortan hurbiltzea eta guztion artean euskararen aldeko bultzada hori ematea.